agian ni bezalako pertsonak hiltzen diren arte. Ni paperean bizi naiz eta ez dut beste formatorik nahi. Zergatik? Ez zait erosoa iruditzen. Nekatu egiten hau. Nik paperak behar ditut, azpimarratzeko 15 koloretan eta matxakatzeko liburuak, nik liburuak matxakatu egiten ditut, fisikoki matxakatu ditut. Orrialde ez orrialde, eta nik netzat hori da liburu bat. Bestean ez dakit hori egin daiteken dala ez, agian bai, baina ez dauka trebeziarik ez dakit. Eta ez dut jakin nahi, ez dauka dalako denborarik hori ikasteko. Ez zara usartzen ez atera... Ez dauka denborarik, esan nahi dut, niretzat mundu hori denbora galtze bada. Ez dut dominatzen.